Ongi etorri beste bideo batera. Oposizio ariketa berri bat ikusiko dugu. Kasu honetan, benetako partidatik aterata. Hasieran ematen du ez dagoela oposizioik ariketa honetan. Baina ikusiko dugu benetan badagoela. Zuriak jokatu eta berendu egin behar. Lehen da bizi ikusiko dugu ze gertatzen da zuzenean oposizioa galtzen baldin bada. RGK3. RGK5 oposizioa hartuz, RGF3 adibidez, RGH3 berdin RGH4. RGF4 F6. Mugimendu gona. Noski, orain, RGF5, RGG3 jaten baldin bada peoia, RGG4 eta HPOiak koratuko du. Beraz, F6 eta gero, RGF3 jokatu egin behar da. RG H3 oposizio mantenduz eta orain lehenengo oposizio berdina lortu egin dezakegu, baina atzetik da. RGF4, RGG2, RGF5, RGG3. Eta ikusi dugunez, hau irabazta da. Beraz, hasieran, berdintzeko mugimendu bakarra da RGF3. Baina zuek esango dizuen, nola da hau oposizioa hartzea? Horrela, zuriak hartzen du oposizioa, beltzak ezin duelako F5 era mugitu. Beste lauki batera mugitu egin behar du eta orduan zuriak hartuko du oposizioa. Adibidez, lehenengo bezala jokatzen baldin badu, RGG5, orain RGG3. Eta F6 orain ez du irabazten. RGF3, RGH4, RGF4 eta orain zuriak daka oposizioa. RGH3, RGF3 eta hau berdinduta dago. Ze geratzen da, RGG5, RGG3 eta gero, atzea juten baldin bada RGF6. Lehen bezala, oposizioa hartu egin behar da. RGF3. Eta RGF6 jokatzen baldin bada, RGF4. Oposizioa. Ze gertatzen da, hasierako RGF3 eta gero, ez baldin bada juten G5-era, baizik eta juten da bestatetik. RGE5. Lehen bezala oposizioa hartu egin behar da. RGE3. Ben, beltzak bi saiakera ditu. Errezena da, RGD5, RGD3, oposizioan mantendu. Eta hau berdinduta dago. Goziketatzen da, horrelako batean, F6 jokatzen baldin bada. Berdin berdinduta dago. RGF3, eta orain RGD4 eta gero, RGF4. Eta zuriak berdinketa lortuko. Esan behar da, partidak, lehen ikusi dugun aldaera, RG3 eta gero RGD5, RGD3, jokatu egin zela eta hemen adostu egin zen berdinketa. Eskerrik asko hor egoteagatik eta hurrengo bideo batera arte.